Kaixo neskak, ze moz zaudete, kaixo familia, espero dut ondo izana aste guztia. Eta gaur, Lurdesekin nago, zuen katekesia prestatzen, asteotako katekesia grabatzen. Bueno, ze moz fundaztia, lortu alditu zuen gari dan algo metxa hori azbetetzea? Espero dut baietz. Badakit zuek, abila zatela eta aurreko astean, amatxe hori eta lagunduko zirezuela eta gauza daunak, egingo zirezuela, eta dana komentza horriz bete dezuela. Bueno, eta ziko gara gogoratzen, aurreko astea zertaz itzein genuen. Zein genuen jaikoaren erreinuaz. Erreinua, zertzen erreinua? Erreinua izan ginen zara, justiziaz, paketsua, maitasunez, beteriko erreinua. Eta jaikoaren errein hori lortu zula, eta guk eredu bezala errein hori egin behar genukela. Gustatuko litzaioke erreinu hori ere lurrean egotera. Eta orain hasiko gara aste honetako katekiziakin. Badakizue asteko nola hasten gara gurutze santuaren eginez. Prestatzen gure bihotzak eta hortara prestatuko gara orain. Orain kano batera egingo dugu gurutze santuaren. Gurutze santuaren seinalea kantigure Zalien gati libra gaitza zure jauna jamoikoa. Aitaren egin dugu bai, kandela piztuko ditugu, beti bezala. Aitaren egiten dugu bertatziak, aita piztuko deu, semea eta espiritu santua. Bueno, ba, Lurdes piztutzen ditu bitartian, gu jungo gara aiten, aitaren. Aitaren, semearen, espiritu santuaren, izenean, amen. Eta, ja, gurutze santuaren eta aitaren eginez, orain prestatuko dugu bihotza, eta entzumena dana gure abestiarekin. Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezada. Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezala. Ea, oraingoan, Mateok zer esaten digun. Emaiguzu gau egun honetako ogia. Emaiguzu gau egun honetako ogia. Jaunak esala. Ezkerra, zuri jauna. Zer esaten digu Biblia? Zer esaten digu Jesusek eta Jainkoak? Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Emaiguzu zer da? Danontzat, ez da? Danontzako ogia. Ogia eta konfiantza. Baina, nolako ogia da? Edo zertak, ze ogi? Nondik lortzen dugu ogi hori Lurdes? Ogia lortzen dugu gariatik. Garia lantzen da lurrean, eta lurra zaindu behar den. Karo, eta nola zaitzen duen lurra? Maitasunez. Bai. Eta, baina zuek osten dezue, neskak, jangoikoak eta Jesusek, ogi hori, beha, ogi horta zaidala itzeiten, guri tripa betetzen diguna, azetzen diguna gozia, eta... Egunero maian eukitzen duguna, edo merindatzeko bokaiotaz eukitzen duguna ogiletaz? Bakarrik, hori, ogi hori bakarrik ez. Nik osten da, Jesusek maitasunaren ogiarekin hitz egiten diguna. Eta maitasunaren ogia nola lortzen dugu? Otoitzaren bidez. Oso ondo, otoitzaren bidez lortzen dugu. Eta zuen ezka, nola egiten duzu otoitz? Nik, adibidez, nire txea, leku lasai batean egiten dut otoitz. Eta askotan baita terrazan, izarrari begira. Zun Lurdes, nola egiten duzu otoitz? No egiten dut otoitz, goizia, egiten noizenia, eskerrak emateko, egun berria, basten dalako. Eta zuek nola egiten duzu otoitz? Aukia, iserita, aukia, oean, belarniko, nola egiten duzu zuek otoitz? Badakigu jaikoa ez dugula ikusten, baina beti gurekin dago, berak giltza magiko bat bezala du. Zer da giltz hori? Giltz hori guretzako da sinismena.
eta sinismenarekin zer lortzen dugu? Sinismenarekin lortzen dugu otoitz eginez jaunarekin harremanetan jartzen. Claro, eta sinismen hori nola landu dezakegu? Ba, sinismen hori aldegu landu otoitzaren bidez eta adibide bat jarriko dizuet. Lourdes, adibide bat. Guk etxean landare bat dakago. Matxak erosi dugu landaretxo bat. Eta landaretxo hori inber da ureztatu. Eguzkita jarri hasteko, haizetaz babestu eta orduan egunero egiten dituen bagura jarri euskitan. Egunero egiten du landarea zaindu. Guk landare hori zaintzen duen bezala otoitziten hasten gerenean, egunero otoitziten badeu edo Jesuserekin hitz egiten badeu, gure sinismena ere lantzen joaten gara. Orain, amaitzeko, dena batera ingo dugu otoitz bat. Nik esango dut esaldia eta zuek errepikatu, bale? Jauna, maite, zaitut. Jauna, maite, zaitut. Jauna, maite, nauzu. Jauna, maite, nauzu. Bete nere bihotza maitasunez, jauna. Bete nere bihotza maitasunez, jauna. Otoitz egiten dut, gizakiaren alde. Otoitz egiten dut, gizakiaren alde. Jauna, eman egunontako ogia. Jauna, eman egunontako ogia. Behar dugu jauna maitasunaren ogia. Behar dugu jauna maitasunaren ogia. Eta orain, amaitzeko, abestiarekin amaituko dugu. Emaiguzu jauna, ogia jateko, bizitzan indarra, zuri jarraitzeko. Emaiguzu jauna, ogia jateko, bizitzan indarra, zuri jarraitzeko. Eta orain, eskulan erakutsiko izuet, eta piskat, ointxe nato. Eldu, piskat, Lourdes. Bueno, edik, eman bezkizuet, olako bi papel. Batian ikusten dezue marrazkia dagoela, eta hau inber dezue guraizakin moztu. Ez moztu hemendik, bestela ezingo dezue egin eskulana. Moztu txukun txukun. Lortuko dezue horrelako gauzatxo bat. Eta ingo de, marro da horlekotik do, bla, tudanak ondo, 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 ikusten da, laukitxo bat irtetze zaigula. Gero, azpiko aldian, doblatuko diteu pestainatxoa be, eta egingo dugu, pegatu kolak indana, karo nio guen hemen koli gabe nago, baina pegatzen desunean, kolakin irtetze zaigu kaxa bat. Nei kaxa hau simurtu gintzait zepoltzan ekarri. Kaxa, lortzen desunean, papeltxo da kasue, papeltxo honetan ikusten badezue guraitan esaldiak ditugu. Esaldiak ingo dite moztu eta kaxa barruan sartu. Kaxa barruan, otoitz egiterakoan, zuk etxean, triste sentitu naiz edo, Jesusekin nahi detitzen, atea kasatxo bat, papeltxo bat eta esaldia irakurri eta otoitz egin Jesusekin. Bueno, neskak, Lourdes, agurtuko ditel, datorren astearte. Bueno, neskak! Agur! Agur! Ondo izan! Ondo segi!